Eibarko udaleko berdintasun arloak 2025ko urriko, azaroko eta abenduko kultura eta prestakuntza programazioa aurkeztu du Andretxean. Proposamenak berdintasunean, emakumeen alduntzean eta ongizate pertsonalean oinarritutako tailerrak, ikastaroak eta hitzaldiak eskaintzen ditu. Una amplia oferta que tiene un objetivo claro, que es desde luego el empoderamiento. Ese es uno de los principales objetivos, empoderar a mujeres y colectivos diversos, también generar un espacio de reflexión, seguir transformando en definitiva nuestra ciudad a través de la cultura y de la formación y sobre todo trabajar en la concienciación, ¿no? Que, en fin, por desgracia lo vemos todos los días, sigue siendo, a pesar de los avances realizados y a pesar de que, en fin, las cosas han cambiado hasta cierto punto, pero todavía seguimos viendo que sigue siendo necesaria y todavía cada vez más, desde luego, la labor que se hace desde Andretxea, ¿no? Tailerrei dagokienez, emakumeak improvisatzen izango da lehendabizikoa, eta Arrateko Aterpetxeak hartuko du urriaren 4an. Berriz, Andretxean egingo dira zoru pelbikoa indartzeko tailerraren saioak, astean behin urritik abendura bitartean. Diafreo tailerra, tentsio muskularrak askatzeko, eta autodefentsa feminista tailerra, 16 urtetik gorako emakumei zuzenduta, Andretxean egingo dira ere. Zendabelarrei buruzko oinarrizko ikastaro bat, etengabeko prestakuntzarako espazioak, hala nola ahalduntzea bultzatzeko gaztelaniazko klaseak, tratu ona sustatzeko saioak, edota indarkeria matxista jasan duten emakumeentzat geure burua maitatzen ikasiz espazioa daude ere programazioan. Kultura alorrean, liburu aurkezpenak, genero indarkeriari nola aurre egiteari buruzko informazio hitzaldiak eta helduentzako ipuin kontalarien saioak egingo dira. Gainera, azaroaren 3tik urtea amaitu arte, indarkeria matxisten aurkako memoria lekuak erakusketa bisitatu ahal izango da Andretxean, memoriari eta erreparazioari buruzko hitzaldi batekin batera. Que tienen mucha aceptación y hay cursos que de hecho se queda gente por más dar los nombres que plazas, porque suelen ser de 8 plazas cada curso. Pero a veces hay algunas actividades que bueno, no llegan a estar al 100% de como nos gustaría. Por eso estamos dispuestas a aceptar cualquier tipo de sugerencia, de aportación, que sean bien recibidos. Berdintasuna ezin da gelditu. Berdintasunaren eta tratun honen alde lan egiten jarraitzuko dugu. Orduan, edo zertarako hemen gaituzue. Izen emateak online eta aurrez aurre egin daitezke. Jarduera guztiak doakoak dira edo kostu simbolikoa dute Eibarren erroldatutako pertsonentzat. Informazio gehiago udal webguneko berdintasun atalean eta jardueren berri aldez aurretik emango duten Andretxeako sare sozialetan.